Bueno, egunon eta ongi etorri eta eskerrik asko. Udaberria da eta gaur pixka bate gonbidatu zaituztegu, deialdia egin dugu udaberri honetan zeharren egin ditugunen 3 ekitaldiren berri emateko. 3 ekitaldi nekazaritzarekin eta ingurugiroarekin, natur ingurunearekin zeikusia daukenak. Guk beti izan dugu nekazaritza eta naturaren zaintza o natur ingurunea txanpon berdinaren bi alde diala, eta pixka bat gaurren aurkeztuko dizkizu egun 3 ekitaldioekin hoxe irudikatu nahi dugu ez. Azken baten, bai nekazal jarduerak, abeltzantzan, hartzantza, eta natur paisaia zaintzia eta guzti hori, badukagu hor baserretarra eta hartzaile izeneko agente batzuk hortan ekarpen izugarri bat egiten duenak, eta hoiei eskerren egiten dela bai elikadura sortu, baina bai ingurugirua zaindu, biodibertsitatea eta abarrez. Eta hori da bizka baloren jarren nahiko gendukena. Gainea aurten horrekin lotuta beste mezu bat, Ipuzkoa hitza azaldu zala inskributan edo papeletan azaldu da aurreneko aldiz duela 1000 urte, eta aurten ospatzen dugu 1000 urteko baita ere, eta hau aipatzen dut, ze orain dela 1000 urte Ipuzkoa hitza baldima zegoen esan nahi du, hemen bat zegoela komunidade bat, orduan industririk etzan egongo, eta pentsatzen dut, gaur aurkezten ditugun jarduera hauek izango zituztela nagusiki, abeltzantza, nekazaritza, ez? Eta, azken baten komunidade bat osatzen zuen, Gipuzkoak, eta pixka baten hori ere baloren jarri nahiko genduke, ez? Eta nik hitza banaka bakoitzari pasatu horretik, ze ekintza, 3 ekintza dian aipatuko dizkitzuet, eta datak. Da gero bakoitzaren zehaztasunak alkate bakoitzak emango dizkitzu ez. Apirilaren 26 eta 27 Aian ospatuko da Iturrarango landare berezien azoka. 21. 21 urte ekitaldia ospatzen. Eta hori gero Jon Ander Azpirozek alkatek emango ditu horren inguruko zehaztapenak. Bigarrengo ekitaldia ospatuko dana da mendiko larreen irekira eguna, hori apirilako 27 iganden baita ere ospatuko deu, 11 Berastegiko Gorosmendi mendi, eta horren azalpenak Zuriarrain, izena azpintzatek, Andoni Zuriarrainek emango ditu. Eta 3. ekitaldia da, lehen urtean hasi ginen lehendabiziko aldiz ospatzen, eta da naturparkeen egunak ez. Eta naturparkeen egun hauek ospatuko ditugu ekaina baten Aiako Harriako Parke Naturalen, Goiartzunen, eta bigarrena ekainak 8 Arralargo Parke Naturalen Abaltzizketan. Eta horren azalpenak emateko Jon Zubizarreta Aiako alkatia daukau. Orduan, Abaltzizketako, barkatu. Hoi esan da, hitza pasatuko nioke lehendabizi Jon Ander Azpirozi, Iturrarango landare berezien azokan inguruko azalpenak emateko. Eskerrik asko, diputatua eta gaur etorritzaten guzti, eta diputatua maimenakin, Gipuzkoa azaltzen den dokumentu hortan bertan, Aiare azaltzen da, aurrenengo aldiz, eta Ipuzkoak 1000 urte bali batzu, Aiak ere 1000 urte bintzat baditula jakin dezakegu. Eta orduan, oain bezalaxe, lehen sektoriak garantzia handia izango zula dudik ez daukat, gaur egun daukana ikusita. Eta haure ina handi baten hori da ez, landare azoka hau konsolidatutako azoka bada, herrin bertan oso ondo ikusia da ona, eta nazioarten ere ja bere ikusi dunez bintzat, edo jasotzen jugun bisitaren gatik amentzat, nazioarten ere bere tokila induna Aia bezalako herri txiki bat izanik. Bertan, lehenengo sektoria, eta naturzaletasuna edo bildumazale hauek juntatzeko leku paregabe dela badakigu.
Aurten ondo esan duen bezala, 21. aldia da, hau azoka hau martxa ematen dela. Okerrez bana, 57 parte hartzaile edo biberista izango dira, horietatik 30 frantziarrak, destakatzekoa da bai, Frantziatik zenbat bildumazalek eskatzen duen urtero horregotia, eta baita ere zenbat bisitari etortza eskiun Frantziatik. Esan bezala, Aian izango da, Pagoetako Parke Naturalan barrun, Iturango Lorategi Botanikon. Aparkaleku urtero bezala bai Aian eta bai hori barzarreko ondartzan ondon izango dira, eta Aitatik lantzaderak, autobusak egongo dira, dakigun bezala ez daulako bertarak kotxez juteikan. Lasai ez dira ez parkinak eta ez autobusak kobratuko da. Horrez gain bai destakatu, naiz da Pagoetako Parke Naturala Aiadan eta naiz da Iturango Jardin Botanikoa Aiadan, bai nahi izate deula herrira ere gerturatzea bisitarioik, eta ikastaro batzuk jarriko ditugula, lore tailer saio bat jarriko dela Aian inalko dana 2 egunetan, eta azokan bertan argazkigintza ikastaro bat ere eman alko dela. Hau, ondela urte bete hola hasi ginen tailer hauek egiten, azokaz gain, beste puntu bat gehiago emateko. Danak gonbidatu dezabete eta eguraldiak laguntzen digun. Eskerrik asko. Bale, eta bigarrengo ekitaldia Gipuzkoako larren irekiera hau Berastegin ospatuko duguna eta honen azalpenak Andoni Zuriarrainek. Vale, eskerrik asko, Xavier. Bueno, bai, apirilaren 27an ospatuko da Berastegin larre irekiera. Bueno, Berastegin urtero antolatze deu, 2019tik larre irekiera herrikoia esango deu. Eta, bueno, honen atzetik dago lehen sektoreai begirako egiten deun apustua herritikan bai. Apustu finkoa egiten da lehen sektoren alde, ekitaldi ezberdinekin, eta hauen artean larre komunalan irikiera, 2019ko larre komunalan irikiera izan zen. Larre komunalak, Berastegin bertan momentuz 75 bat hektarea dazkagu martxan eta zabaltzeko asmokin. Foru Aldundia ganauzalek eta udalen arteko elkarlanen eta Foru Aldundia aldetik etorlur enpresan bitartez, bai, berak kudeak eta guztia damaki. Esan, oso elkarlan ona dijoala, jarrai dezala elkarlan horrek, apustu potente honetan, apustu ekonomikoare denon artean egiten nahi gea, eta, bide honetik dijoa, eta denok siniste den honetan, aurrera aterako da. Eta horren artean, guk beti larre irikiera herrikoi bat, herritarrak bertaratu, horregatik Gorosmendin antolatzean herritarrak bertaratu eta azkenean larrek eremua denona da eta herritarrak ere mendiko larriek bere garatzeko eta proiektu hontan barne izateko asmoakin. Eta horregatik Gorosmendin bertan antolatzeko proposamena guk luzetu genuen. Aukera etorri zitzaigun, proposamena Berastegin antolatzeko eta guk bertaratzea. Eta nik uste ekitaldi poli bat izango da, ekitalde xume bat, nun larre, 22 herri ezberdinetako, o larre ezberdinetakoak konbidetuk izango dira, beraien aitortza egingo zaie, ondoren, argazki eta, ganaduk larreetara botako dira, eta, Euskaldunak dakiun bezala ondoren amaiketako bat denantzako izango da. Da, pixkat hoxe, da apirilako 27ko Berastegiko ekitaldia. Oso ondo, Andoni, eta oain Naturparkeen egunan inguruko azalpenak emateko Jon Zubizarreta Abaltzisketako alkatia. Eskerrik asko, Xavier, egun on denoi.
Bueno, aurten lehen esan dezuen bezala, bigarrengo ekitaldie naturgunen festak antolatzeiela, aurten bi naturgunetan ospatuko ie, bat Aiako Harrik Parke Naturalen eta bestea Aralarko Parke Naturalen. Aiako Harrikoa Aritxulegiko gunen eingoa, ekainen baten, eta Aralarkoa Errekonta izeneko paraje baten, iaz bestaldeko punten izan, Esnaurreta deritzon leku baten, gehiago Ataun udala implikatu zen, da aurten guri tokatuko zaigu anfitrioi lan hori egiten. Esan, bi guneta juteko autobusa jarriko hiela, bai Larraitza juteko, Aralarko parkeko eunen, eta baita Aritxulegia juteko ere ekainen baten, Aiako Harritako eun hortan. Eta formatoa iazko nahiko antzekoa da. Autobusak utzitako lekuti parketxe sareko norbait joangoa zai, eta arek idauta oinezko ibilbide bat inberkoa, ibilbide errez bat, eozin juteko modukoa, festaguneaino. Esan, festagunea bere kabuz nahi dunak juteko aukera dukeula. Eta behin festagune horta junezkeo, junda, bai natura, bai bertago jarduerak, eta bai kultura uztartzea dela helburu iaz bezala. Bertako jardueran aldetik, hartalden bat, edo ganadu kuadrilan bat, edo zerbait joangoa bilduta, ikusteko modun, eta aditun batek esplikazio emango ditu, ze onura ekartzeizkion mendi, ze ekoizteuen, ze maneju itean, jendek ikusi izan eta ikasi izan. Natura ikuspegiti hegazti harrapakarin bat askatukoa, aurrez basabizi zentron berreskuratutako hegaztin bat, eta kultura ikuspegiti aurten pixkat iazko aldetik berezitasun bat emateatiken Oiartzuarrak sartu due makil burruka, ez dakit oso ondo esplikatzeko zer dan, hobena izangoa bertajunda ikustea, zati neonak ez dakit zer dan, eta gure kasun guk txantxo sartu ikeu, da hoi bakit zer dan, baina ez dizuet esango, hobena hoire bertajunda eta ikustea. Eta geho gazta dastatzeko aukera ongoala, et inkarnatuz iaz bezala, orkestako kide batzuk ebai ongo hiela, musika ikutu bat emateko, eta gutxi erara iazko formatan dela. Hoxe. Oso ondo, nik biskat esan dutenaren laburpen gisa eta gero galdera baldin bado erantzungo dugu, baina garbi gelditu da, 1000 urte Gipuzkoagarrik ez, baizik aiak ere 1000 urte betetzen ditula, hori lehendabiziko puntua. Bestia, Jonander, Andoni Zuriarrainek aipatu du ez, larre irekiaren ondo azaldu dula pixka bat zer dan ez, eta herritarrak gerturatzia, eta beti eukidegun eguna ospatzen baldin bada, hartzaiek eguna ospatu berrik ez daukean ibiltzen dialakon, eguna ospatzen baldin bada neurri baten da gizarteratu egin nahi dalakon eta ezagutzea eman nahi dalako, ez, larre irekira horrek eta herrimendioien kudeaketak ze onura dakartzan gizarte osoako baitare, ez? Eta hor nolabaiteko konpromiso bat hartzen dela, herri onurako mendia dira, ez dira hartzaienak edo ganauzaleenak dira denonak, baina haien eskura jartzen dira, ganauzaleen eskura jartzen dira, esanez, zuen eskura jartzen ditugu, zuek probetxu ateratzeko, baina aldi berean zaitu itzazuek gizarte osoarentzako, ez? Hoi da, bizkaten ematen dan mezua, ez? Eta horrek, ondo esan du bezala, nekazarin eta herritarren arteko kolaborazioa eta sintonia hona eskatzen duen bezala, ezinbestekoa da baita ere, administrazioen arteko elkarlanoi beak esan duen bezala, horrek guzti horrek ondo funtzionatu dezan, ez? Eta gero, Jonek aipatu natur parkeen eguna, eta nik uste ondo azaldu dula, ez? Ez dira, parke naturalak ez dira zerbait, ez dakit, erreserbak hor gune bizik dira, ez? Hor jardurak egiten dira, nekazaritza dago, eta, simbiosi hori edo elkarren natura zaintzearen eta nekazal jardueraren arteko hori irudikatu nahi da baita ere.
Eta hori da bizka bat laburpena. Ez dakit, galdera baldin badao. Bai, Xabier, igual bukaeran gazteleraz labur bilduz bukaeran esan dako guztia, mesedez. Decía que hoy hemos presentado o estamos presentando 3 actividades que se van a realizar a lo largo de estos días. Siempre hemos dicho que la actividad agraria o la agricultura y la biodiversidad y el medio natural son las 2 caras de la misma moneda, y estas 3 actuaciones que hemos presentado un poco visualizan eso, ¿no? Y además decir que, bueno, es el milenio, se celebra el milenio del nombre de Guipúzcoa, ¿no? De que aparece en los libros, y bueno, que eso también recoge pues la identidad colectiva que tiene Guipúzcoa, y bueno, pues también lo queríamos traer a mención, ¿no? Son 3 actividades las que se van a desarrollar durante estas fechas. La primera es la Feria Especial de Plantas de Iturrarán, que se celebra todos los años. Es la 21ª edición, que se va a celebrar entre el 26 y el 27 de abril. La segunda actuación es la apertura de los pastos de montaña de Guipúzcoa, que este año se va a visualizar en el monte Gorosmendi de Berastegui. Se va a celebrar el 27 de abril, domingo. Y la tercera actividad, que se va a celebrar el 1 de junio y el 8 de junio, es el Día de los Parques Naturales. El día 1 de junio se va a celebrar en Ayako Arriac, en el Parque Natural de Ayako Arriac, y el 8 de junio en el Parque Natural de Aralar. Hay una pregunta de Onda Vasca. Quería preguntar por la apertura de los pastos, si este año es novedad que se realice el 27 de abril y si es el mismo acto que se hacía el 1 de mayo. Y también si es novedad que también se haga en Berastegui y no en Larraitz. Son complementarios. Uno no excluye la otra celebración. La apertura de los pastos de Larraitz supongo que se va a celebrar como todos los años. El año pasado también hemos solido hacer distintas celebraciones, digamos, ¿no? Y este año pues hemos decidido hacerlo en Berastegui. Lo de Larraitz ya tiene una tradición de muchísimos años, pero un poco también queremos visualizar que no todo Guipúzcoa se concentra en Larraitz, aunque aporta mucho, pero un poco lo que se pretende es diversificar y ir visitando distintos sitios o distintos pastos de montaña o montes públicos, para visualizar que esta subida a los pastos de montaña se celebra a lo largo de toda Guipúzcoa. Eskerrik asko, eta gonbidatuta zaudete denok. Venga, agur.